Bale, hasiko gara, eta egingo dugu begibola, Marcos, eseri, zure tokian. Jorik, zube bai, eta Maxi. Bueno, orduan. Sartzeko begia, begiatuko dugu zelan dan begi baten anatomia. Bale. Begiatzen badugu zelan dan begi bat, daukagu, bueno, ez que igual simplifikatuta gongo bazan, hobeto. Bale, egingo dugu kornea, bai, eta gero egingo dugu begi, oza, koloredun partea eta begi ninia, bale, egingo dugu ere, eta horretarako egingo dugu bi boletan, bi bola ezberdinetan. Orduan, sortuko dugu esfera bat, UV sphere, bale, eta honekin egingo dugu gorantza, kokatuko dugu beharrezkoa dan partean, vale, kokatuko dugu beharrezkoa partean. Badaukagu hor bat, baina... Bueno, eske badaukagu bat, que cojones. Badaukagu den bat. Jarriko diot pivotea bere erdian, hori beharrezkoa dut. Hori ditu geometrik, vale, honekin balio dit. Orduan, egingo duguna da hurrengoa. Duplikatuko dugu, vale? Eta izendatuko ditugu ondo. Bat dituko da. Nik deitzen diot cristalino edo bati edo transparente edo cristalino. Que no creo ni que sea el nombre. Baina, bai, toman por culo. Cristalino A. Eta besteari deituko diot kolorea. Kolorea. Biak sartuko dugu collection baten, begia. Vale? Eta hasiko gara lanean horrela. Vale, orduan. Kolorea... Lehenengo... Orduan, bat izkutatuko dut, kristalina izkutatuko dugu, eta hemendikan aterako dugu kolorea. Vale, kasu honetan, behatzen badugu honen diseinua, eta ez da zer ikusi tipo honen diseinuarekin, pero bueno, baina begia handia da. Orduan, begia handia danez, hemen ere begi ninia, o kolore partea egingo dugu handia. Zer behar duzu, Mikel? Hemen egingo dugu parte hau, izatea parte kolore duna, vale? Jarriko dugu begia handia, vale? Orduan, parte honekin egingo dugu barrurantza, bale? Egingo dugu horrelako kono bat barrurantza. Zergaitik egiten dugu kono hau, behitxu. Begi bat daukagunean oso importantea da, eta hemen jartzen dut argi bat, light sun, por ejemplo, me puede valer, bale? Jartzen dut hemen argi hau. Asko interesatzen zait, eukitzea. Sortzea hemen itzal hau, bai? Ikusten duzu itzal hori? Bale, guk marrazten dugunean begi bat, en plan cartoon, askotan, ez? Egiten duzu begi bat, bale, lo que sea. Eta begia marrazterakoan segiten dugu askotan. Jartzen dugu hemen brillo bat, ez? Eta igual parte hau egiten dugu ilunago, eta hau argiago, ez? Holako zeozer. Hau zergaitik da. Bale, bueno, hau baltza, ez? Begia ikusten badugu alboz, hemen kristalinoa dugu, ez? Kornea dugu. Ondoan, jortzen dauenean argia, korneak sortzen dau, bizira hau. Bale? Eta fijatzen bagara, jotzen dauenean argia ere, daukagunez hemen kono bat, sortzen da hemen itzal bat, itzal hau. Orduan, hori ondo replikatzeko, beharrezkoa dugu hori konoa dibujatea. Askotan, jende asko marrazten dago hemen, olako brillito bat, ikusi dagoelako mangetan, marrazten dela, baina inor ez daki zergaitikan. Ez como, porque se dibuja, hori da masai ezurraren erreflejoa. Vale? Masai ezurrean jotzen dagoenean hemen argia, argi errebotatua jotzen dago hemen. Vale? Nadie sabe de la peña que dibuja muñecos mangas. O sea, es como aplico la fórmula y ya está. Hago así y ya tengo un muñeco manga. Vale, orduan. Ba hori egin alizateko, egingo diogu horrelako kono bat barrurantza, ez? Vale. Orduan, kono hau daukagula, nik hori emoten badiot subdivision surface. Adiós. Subdivision surface. Eta aplikatzen dut smooth. Vale? Bai, kendu dut mirrorra.
Bale, orduan, hemen ze beharrezkoa dut? Beharrezkoa dut hemen markatzea arista de soporte bategaz, horrez. Arista de soporte bategaz, ertz hau ez, ikusteko zorrotza, eta beharrezkoa dukat arista de soporte bategaz markatzea bekoa. Bale? Jarriko dut beste aterdian, ahi ez da. Orduan, honek sortuko dau, pizkat handia egin dugu, Ba, hasi bai, handia, ez? Bueno, pero el de Pello también era handia. Bai. Vale, solo que estaba para arriba, pero sí. A ver, jarriko diot mirror bat, a ver, zelan mirrorekin zera funtsatzen dauen. Baina pivote utziko diot hor, eta mirrorran izango diot erabiltzeko empty bat, mirrorra egiteko. Bueno, funtzionatzen da, más o menos. Igual oso sakona da, sakonegia egin dut, Aterako dodaz puntu hauek kanporantza. Molako zuzen. Vale. Oro beto. Vale, askotan egiten dudan anik da begiratu alboz, eta fijatzen bazarete alboz, ikusi behar da hau. Begia alboz, ikusten da horrela. Fijatzen bazarete, hemen distantzia gutxiago dago, eta hemen distantzia gehiago dago, bai? Bai? Marrazten baduzue begi bat alboz, eta jartzen baduzue erdi-erdian, hilda bezala dago. Baina jartzen baduzue movida hau albo baten, zentzu gehiago deko, ez? Bai? Orduan, kono horrek emoten dio dimensionalidadea. Vale, hemen ikusten da txikiago eta hemen handiago parte hori. Vale, orain behar dugu kristalino. Orduan, kristalinoarekin kontrakoa. Hemen daukagu, marra berber hartuko dugu. Zera, abia puntu moduan, zergatik handirekitzen da denbora guztian. Hartuko dugu hau, eta aterako dugu kanporantza. Bai? Zenbat, pues un tal cual. Holako zuzen. Hau da kristalinoa. Bai, hemen egingo diot... duplikatu duzu? Bai, duplikatu dut, hasieran. Egingo dio holako zer. Eta hemen daukagu. Kontuz hemen tensiño egaz, Tensiñoa daude hemen, eta bueno, horiek konpontzen jakin behar dugu. Ez un poco lío. Nik egingo nuke hemen hau, gerturatu pilo bat. Erdira, eta hemen erdian gauzela. Saiatu triangeloak kentzen. Hortarako, hartu inpareak. Eta ezabatu. Me cago en mi puta vida. Txarto apurri. Joder, así erratunaz, tú. Disolve edges, vale. Puntutxo hori ateratzen bada. Ah, coño, que beste. Zer egin dut? Sakaratuko dugu abondo. Horrela, eta hemen, ertzan, arista de soporte, bale? Hemen. Bat eta bi. Ordan, honi sartzen diogunean. Subdivision surface. Bale, eskalatu beharko dugu pizkatxu bat. Bale, bestela zeta faitin dago, oza, eskalatuko dugu pizkatxu bat, tal cual. Bai? Eta aplikatu transformazioa eskalan. Puntutxo hau zeik usaten bapes, A ver, espérate, Te digo que me queda bueno dentro. Zer gertatzen da hau? Oro beto.
Bale, oza, behar duzue geometria hau. Olako zezer, olako bolita bat kanporantza, oza, behiratzen baditugu biak, kolorea eta kristalinoa, behiratzen baditugu alboz. Bale? Bat barrurantza dago, eta bestea kanporantza. Eta eskalatu dugun eskanpokoa dago alde bat bien artean, bai? Dago alde hau bien artean. Baina pizkatxu bat bakarrik eta. Pizkatxu bat bakarrik. Ze beste gauza egingo dugu honekin? Kenduko diogu itzalak sortzea. Itzalak ek sortzeko renderrean etorriko gara ona. ¿Cómo que momentu bai? Bai. Vale, orain zein dut. Kenduko diot material hau den matchcap, no sé qué. Jarriko normala. Vale, orduan, behar dut kanpokoa izatea transparente. Peiorekin landuko dozue hori, baina nirekin egingo dozue ikusteko en visor, vale? Ba, ze erosoagoa da. Orduan, etorriko gara objektuaren propietatera eta badakizu hemen visibility aldatu dezakezu da objektua itzalak botatzen badituen ala ez. Orduan, kenduko diogu shadows eta horrela ez du itzalik botatu. Gero, sartuko diogu material bat. Bai? Material bat, eta zuek badakizue materialetan gauzak transparente egiten, ezta? Baina egingo dugu transparente bisorean ere. Orduan, bisorean transparente egiteko, etorri beharko gara viewport display, hemen behan, eta hemen kolorean, bai, kolorea aldatzen dugu tokian, que jarri dezakezu urdina gure dozue, dekozue alfa. Orduan, alfa hau geizten dozue, pizkatxu bat, igual ez guztiz, holako zozer, eta orduan ikusiko zan pizkatxu bat transparentoso. Vale. Aldatuko dugu ere hemen alfa normalean, vale? Jarriko turbinska, vale? Eta roughness a topera. Vale. Ideia da, honek sortzea hor... Joder, a ver, zein parte? En la de abajo. Bai, jarriko dut argi bat jakiteko... Bueno, HDR-iak eta erabiltzen dituzue? Bai. Jarriko dugu bat. HDR Javen. Jarriko dugu bat alik eta neutroen, oza, estudio, ze erabili besteak, ze koloreztatuko dute pillo, estudioko bat erabiliko dugu eta estudio barruan, pues, kominka hau, pues, ondo dago, ez? Parece que está bien. Venga, pues vamos a probar. Ah, ez ordaintzekoa da, pues nada, olvídate. Ordaintzekoa ez den bat eta hau new ordaintzekoa da. Hau ordaintzekoa bai, Oi, dio. Eta jarri ezek, orain danak dira ordaintzekoa? No me jodas, Short by edo filtroak... Zago, bueno. Hemen egoten dira, debaldekoak ere. Joder, mucho new, Puta hostia. Es algo... ¿No puedes meterle un filtro? Bai, hori bediatu dut, baina ez dut topatu filtroa. Otherwise, so next, medium, no? Blue red, all. Ez dago filtro por precio. Hartuko dut hau. Ez dago oso neutro hau, pero bueno. Bitxo hau. Small Studio sortzi. Venga, deskargatuko dut hau, con 2K, vale? Y me sobra. Vale? Eta orain kargatuko dut hemen. Bakizu kargatzen HDR-iak, ezta? Kargatzen dira hemen munduaren bolita honetan, world. Eta hemen jartzen diozue kolorean jartzen diozue environment texture eta kargatzen diozue texture. Bai? Vale, ez da ikusiko, zergaitik ez da ikusten? IBIN gauzelako, vale? IBIN edo aktibatzen duzue ray tracinga edo ez dago eragina ikusterik. Jartzen badugu IBI beharrean, cycles, pues ikusiko zan gehiago, lo que pasa es que tampoco es que esté aportando mucho. Vamos a ver si podemos. Llegamos en la tercera, es en la cuarta. ¿La cuarta qué? Bola, de arriba. Ah, coño, joder. Es que estoy de viernes. A ver. Badakizue giratzen HDR-ia? Bai, está. Irekitzen badozue hemen... Lo que pasa es que... Hau ingo grisago, ez? Bai. Vale. Hemen ateratzen badut shader editorra. Shader editorraren barruan
en vez de object jarri dezakezu world, ezta? World, bai. Jartzen duzu world, etortzen zaretena, bakizun control T, eta hemen giratzen duzu, en Z. Ikus dezakegu, honek deko samplesak eta txartelau grafikoa da una puta mierda. Orduan jarriko da samplesak 128 gehienez. En viewport también. Vale. Betxu, ikusten ari gara hemen eragina, oza, ikusten duzu hor argia non dagoen, eta eragina. Zaiatuko gara bilatzen Rembrandten triangelua, bakizue? Azaldu dut inoz?